www.radiofoggia.info. Aurtengoan ere lagun asko bildu dira Baiona eta Bilboko kaleetan euskal presoen eskubideak defenda daitezen aldarrikatzeko. Motxiladun umeek eta emakume presoek pairatzen duten egoera salatu dute eta bereziki aurtengoan Espainiar Estatuko gobernu berriari espetxe politika honekin bukatzeko exigitu diote. Aldarrikapen berdinarekin Baionako kaleetan jende asko elkartu da presoen situazioa salatzeko. Heldu dela momentua isiltasunetik etara, arazo hau euskal agendaren barruan jarri, eta denok batera guztiontzat ongarria den urraz batzuk ematen. Pedro Sánchezek edo PSOEk edo gobernuan sartu direnek eskumatik presio gogorra izango dutela. Zoritxarrez, Euskal Herriak egingo duena baino gogorragoa, guk egin beharko genuke benetako presioa, baina ultraeskuinak egingo du kontrako aldetik. Hoiek egin dezatela nahi dutena, guk hemen egon behar dugu. Guk ez ditugu gauza hauek egin behar erantzun baten zai. Egin behar ditugu konbikzioz, pentsatzen dugulako, sinisten dugulako, eta ez daukagulako besterik egiterik. Orduan, haiek egin dezatela nahi dutena. Ojalá erantzungo balute, baina guk hemen egon behar dugu, hori bakarri dakit. Gure helburua botereari min pixka bat egitea da eta ez. Ez mina egiteagatik baizik eta egoera hau aldatu, betirako aldatu nahi dugulako eta horregatik uste dut gure lana jarraitzen egiten jarraitu behar dugula, baina baita ere pentsatu behar ditugu modu berriak, zen eta uste dut eta pixka bat kritika, maitasunez egindako kritika da, baina pentsatzen dut ez dela nahiko urtero lema berdinak esatea, atea bota behar dugu. Bortizkeririk gabe, baina atea bota behar dugu momenturen batean azaletan agertzeko. Estatu espainoleko azaletan eta eleberrietan agertzeko nahi eta nahi ez. Hainbat harinen etorti daukela. Hainbat harin askarren etorti daukela, Euskal Herrira, besterik. Da, zorizonak. Basasoi edala etxean denak egotie. Amnistia bat bihar dala, bai edo bai. Ja, urte asko dala Euskal Herrien minduta da min asko familietan dekoguna. Eta umeak, astero, horre kilometroak egiten munduri buelti emoten da beste kilometro, ez dago la eskubiderik, Euskal Herrize libre bihar dugula. Bai, aurten azkanengoko urti izaten da, danak etxea, ontsa modun borrokan jarraitzu, da dale hortxe. Ba, askatasun mezua, laguntasuna, eta bueno, ea lortzen dugun hau azkenengo manifestaldia izatea, eta lortzen dugun haiek etxera ekartzea. Eskerrik asko.
gaur hemen izateagatik. Eskerrik asko, giza eskubideen defentsan aritzeagatik. Eskerrik asko, guztiontzako hobea izango den jendarte baten alde lan egiteagatik. Eskerrik asko. Ciao, ciao, ciao.